Euskal Herrian torturak hartu dituen formak indarkeria matxista direla. Ze tortura ez da lau polizien gehiegikeri bat. Eta tortura sexuala ere ez da lau polizien impultso sexual baten emaitza. Guk ulertzen duguna da Euskal Herrian beste hainbat herrialdetan bezala gauzatuen torturak helburu batzuk dituela eta ikasitako praktika badela, ez? Nola bihurtzen diren komunitate batzuk, gizartearen sektore batzuk, herritar batzuk torturagarri. Sortu behar da talde bat, iruditegi bat, kriminalizazio oso bat, eskubide gabetzen zaituena eta horretarako deshumanizatzen zaituena. Kulturalki ere sarrastu dauka torturak. Misaldegietan amaitu dugun ofizialki oraingoz 5.000, akaso 10.000, 20.000 pertsonetaz ari garela hitz egiten. Hala baita ere beldur horrenpean haien partaidetza politikoa utzi dutenak, gaixotu direnak, Euskal Herria edo haien bizitokia utzi barri izan dutenak. Edo atxilotuak izan garen pertsonen militantziakideak, lagunak, semalabak, gurasoak, bikoteak, tortura atzo da, gaur da eta bihar da.